Buenos días a todas y a todos este domingo del 19 de abril. Aquí con todos vosotros, un día más, este fin de semana. Edorta Unamuno, desde el Urdaibai Bird Center, biólogo y técnico de este centro, preparado ya para poder hacer un recorrido por estas marismas de Gautegui Arteaga, en el corazón de la reserva de la biosfera de Urdaibai. Egun on danori, igande gris honetan, eta gaur ere hemen zue guztiokin ni neu izango duzue, Edorta Unamuno, Urdaibai Bird Centerreko teknikari eta biologoa, zuekin osteratxo bat egiteko Urdaibai Bird Centerretik bertatik eta Gautegi Zarteagako paduretatik. Urdaibaiko biosfera erreserbaren erdi-erdian dagoen txoko polit honetatik. Egun on, buenos días, ya os digo, bon día, dos días. Buah. A todos los lugares. Veo que habéis empezado desde muy a la mañana, algunos. Espátulas, garzas reales, fochas. Los días desde, bueno, hasta A Mariña, a Lugo, hasta Allariz. Hasta Barcelona, buen día, que también parece ser que está lloviendo. A Fogueroles. Zumaiara ere, besarkada handi bat, hasta los Aiguamolls, hasta Girona. Un abrazo para Rati, Pep, Jordi, todos los que nos seguís desde allí. Hasta Sabadell. Bon dia a tot Catalunya. Elgoibartik ere, Santurtzitik. Bilbotik. Nos dicen que están en una mañana dominguera en Bilbao. Esparreguera, por supuesto, lluvia también toda la noche en Esparreguera. Cáceres, desde A Coruña, Beasaindik, Errenteriatik, Madrid, como no, Busturitxik ere, Durangotik, Fuenlabradatik. Desde Sevilla, un día caluroso. Jo, qué envidia nos dais. Luego quizás ya os canséis también del calor, pero ahora en estos momentos, bueno, tampoco es que tengamos frío. Ahora mismo hay 14 graditos, solo que ha cambiado bastante el tiempo desde ayer. Y como nos dice John Ander, pues según a toda la cuadrilla pajarera que nos juntamos aquí, no solo pajareros, pajareros y gente que les gusta disfrutar un poquito de lo que es la naturaleza. Nos ha comentado también Beatriz, a ver si es lo que se ven volando, son golondrinas, y sí que son golondrinas. Son golondrinas que hay un gran grupo que parece ser que con este frente que nos ha entrado, pues se han parado aquí en la laguna. Luego las veremos, sobre todo volando por toda la laguna, alimentándose de los insectos que están emergiendo de la laguna, ¿no? Zumaiatik ere eta aupa San Telmo, ba, ze egingo tzagu ba, beste egun batetan ospatu beharko dira, ez da? L'Hospitalet también, aquí puntuales, Sondikatik ere, desde San Cugat. No sé si me voy a confundir, pero hoy eran fiestas de Zumaya, de San Telmo. No sé si hoy o ayer era San Telmo, igual me estoy confundiendo, pero algo había oído. Y en San Cugat también lloviendo, Zumarraga ere besarkada handi bat, Madriletik. Y bueno, mira, pues con este chat nos enteramos también un poco la meteorología que tenemos en toda la península, ¿no? Bueno, y en las islas, que también nos escriben de las islas. Desde Canarias, desde Baleares. Y pues aquí, pues sí, un día tristón, pero siempre un día tristón que se deja ver. Con esas nubes. Ahí va, mira, vamos a acercarnos a esta rapaz que está volando por encima del centro. Tiene toda la pinta de un milano negro. Tenemos una pareja que creemos que está criando cerca, en un pinar cercano, por lo que suele aparecer muy a menudo. Fiestas desde el viernes San Telmo. Uf. Mira, aquí mandamos un saludo hasta, antes también he mandado hasta Aiguamolls, y a ver si se animan ellos y colocan también una camarita de estas que, de verdad, os aconsejo a todos los que no hayáis estado en Girona, en esa zona, en Aiguamolls, que os acerquéis. Precioso. Y si os gustan las aves, buah, qué decir. Zaragoza también lloviendo. Bueno, vamos a decir que aquí esta lluvia nos ha venido muy, muy bien, sobre todo a la gente que tenemos huertas, ya que está bastante cuarteada la tierra, ¿eh? En esta época de... Además, ¿dónde hay aquí? De primavera, ¿no? Está bastante, bastante... Una corneja. No os voy a preguntar por las nubes, ni yo tampoco. Menos mal que aquí en el centro hay un compañero nuestro que es un entendido de la meteorología y de las nubes, diría que un experto, y él todas las mañanas nos manda el parte meteorológico y el parte de nubes que tenemos, y es una gozada, porque os puedo decir que el día de hoy, pues como veis, pues han amanecido totalmente cubierto, ha estado precipitando la noche, ha estado lloviendo bastante a la noche, pero desde que ha amanecido no ha caído así nada reseñable, que yo sepa, 4 gotas quizás, pero Durango ere euria dinue, Durango también está lloviendo, pero aquí podéis ver, bueno, podemos ver nubes bajas y sobre todo estamos viendo estos estratos nebulosos, que son nieblas que en vez de estar al fondo del valle, pues están justo a media ladera, ¿no? En las que están tapando las montañas. Estas son las nieblas que solemos ver en invierno en situaciones anticiclónicas, ¿no? Que se meten en el fondo del valle, pero que ahora mismo quedan en la altura. Y ahí vemos cómo está creándole una chapela, creándole una boina al monte a San Miguel, a Ereñozar. Esa mole de caliza que tenemos aquí en Urdaibai, que alberga también unos sitios preciosos que os aconsejo, que cuando os acerquéis a Urdaibai, a la reserva de Urdaibai, pues aparte de los tesoros naturales que podéis ver tanto aquí en las lagunas de Orueta y en lo que es en el estuario de Urdaibai, pues también podéis disfrutar de cultura e historia en un montón de lugares. Por ejemplo, en este de aquí, que no me suelo cansar de decir que hoy no, porque está nublado, pero en días claros hay unas vistas increíbles. Y aparte de disfrutar de esas vistas, pues se puede hacer una caminata que es muy fácil de llegar. Incluso en verano hay visitas guiadas a estos lugares que salen de Ereño, una localidad cercana que está en la ladera de este monte, y mediante un tren se sube casi hasta la cima y con un guía se ven todas las explicaciones sobre todo históricas, ya que este es un lugar importante en la historia de toda la comarca, ya que hace algunos siglos aquí en esta cima existía un castillo. Felipe nos ha empezado a mandar las fotos de los milanos y demás, y bueno, vemos que se me desenfoca un poco la cámara, quizás esté un poco mojada, pero aquí podéis ver esta chapela que tiene ahora San Miguel, Ereñozar, y comentaros pues, que estáis invitados a acercaros y a visitar esta zona. Veis que hay un montón de golondrinas que están sobrevolando la laguna. Un saludo también hasta Córdoba, que me imagino que en Córdoba normalmente también suele hacer bastante calorcillo. Bilbora ere noski, Cáceresera, Ugaora ere, Y nos hemos parado a hablar de esas nieblas que están a media ladera, que están tapando las cumbres de los montes. Y también os tengo que hablar, como todos los días, de la cobertura esta de nubes, ¿no?, que estamos teniendo desde hoy a la mañana. Y como todos los días os enseñaré las fotos que nuestro compañero saca desde su confinamiento. Y aquí podéis ver este monte, pero de distinta perspectiva, en Etxozar, a unos 5 kilómetros de distancia, y se ven ahí con todas estas nubes que hemos comentado, que son los estratos nubelosos, estas nieblas, y todo el cielo cubierto por otros estratos que son los estratocúmulos estratiformis, y en este caso son, como hemos estado viendo estos días, opacus, que no dejan ni atisbar, vamos, ni la silueta del sol. El otro día tuvimos perlucidus, que se dejaba ver el sol, y sobre todo la silueta, pero en este caso son opacus, totalmente opacos, como quien dice, ¿no? Nos han comentado a ver si que llegaban las avionetas, las avocetas sí que llegan. El otro día, hasta hace bien poco hemos tenido una, que hasta incluso le pusimos nombre, pero se ha ido, y ya llevamos una semanita sin verla. Y flamencos no, flamencos hasta hoy en día, hasta que sepamos, no hay. Bueno, no sé si habrá habido alguna vez citas, ¿no? Hace poco salió una foto que estaba totalmente montada, yo creo, que aparecieron, no sé si eran 1000 flamencos en las bahías, o en las bahías, perdón, en la playa de Biarritz, o en Bayona, no sé dónde fue. Y aquello era un gran montaje. Yo que si no, creo que hubiéramos visto alguna, aunque sea de paso, por esta zona de Urdaibai. Y aparte que, bueno, mejor están todavía en el sur, porque ya el ver flamencos por estas latitudes ya sería también un síntoma de preocuparnos un poquito, ¿no? Quizás no, ¿eh? Quizás en un pasado existieron flamencos aquí, pero siempre me ha sonado a una ave bastante mediterránea. Y aquí veis estos estratos nebulosos, estas nieblas y estos estratocúmulos que a la noche han dejado precipitaciones, pero ahora están tranquilos. Y veis este paisaje típico del norte, de aquí del País Vasco, y esas lluvias pues que nos hacen que seamos verdes, ¿no? Que estemos verdes. Bueno, que seamos verdes a veces, incluso casi hasta nosotros, porque hay épocas en las que entra la nube y no sale. Por ejemplo, hemos tenido el año pasado un mes de noviembre que llovió. De los 30 días que tiene noviembre, creo que llover y bien en 26, 27 días. Y 3, pues así, como el día de hoy. Yapsa gris. Y vemos este precioso paisaje de los pueblos y de los barrios, de los pueblos que hay en Urdaibai. Murueta, Forua, todos ellos con un interés tanto cultural como paisajístico y natural terribles. Os estoy haciendo propaganda de Urdaibai para que os acerquéis, ¿eh? Que cuando termine este confinamiento, cuando nos dejen un poco libertad de movimientos, pues nos podamos acercar. Yo ya tengo ganas ya de ir a muchos lugares de los que sois vosotros, y los que mandáis fotos preciosas, como este Felipe desde Toledo mandándonos estas fotos de un flamenco enano. Creo que es americano el flamenco enano. Aquí podéis escuchar lo que creo que es un carbonero o un herrerillo, no sé, un carbonero más. Sí. En el micrófono. Aquí, por ejemplo, toda la zona de Busturia, con la Torre Madariaga, que algún día os voy a hablar sobre la historia de esta torre, una casa torre preciosa, ahora remodelada, donde se encuentra el Centro de Biodiversidad de Euskadi. Un lugar precioso que cuando vengáis a Urdaibai, pues Sabéis que tenéis que visitar. Justo ahí, en las marismas, rodeado también de un barrio precioso que es San Bartolomé, y que, como veis, estas filas que veis aquí, pues, ay, qué bien vendría este domingo a la mañana tomarse un chacolí de estas viñas. Un chacolí con un pincho. Bueno, lo podemos hacer en casa también, ¿eh? Pero bueno, mucho mejor, mucho mejor. Cuando termine el confinamiento os acercáis y mira, nos tomamos un chacolí con un pinchito en cualquier bar de aquí. Ay, mira, Felipe, gracias. Yo he comentado que era el flamenco enano, que era americano. No, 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 no. Tienes razón, es africano, pero también parece que se ve ahora en España. Y bueno, y vamos a hablaros un poquito también sobre aves, ¿no? Que también hemos venido a ver eso. Y comentaros que hoy a la mañana también la marea está baja, por lo que hoy a la mañana en el islote de las espátulas sí que había espátulas, garzas y demás, pero ahora en estos momentos, hace 5 minutos, por lo... ¡Ay! Bai, parkatu, parkatu, que a veces se me olvida la foto ahí colocada. Tengo 4 pantallas delante y suele ser un poco complicado a veces saber qué es lo que tengo puesto, porque os voy a enseñar, la semana pasada os enseñé cuál era el set en el que estoy trabajando ahora mismo, y mira, pues es este. Yo estoy con unos cascos, aquí tengo por un lado el directo de, ¿cómo se llama? Del comedero que está en el tejado, que lo puedo manejar también. Aquí tengo el directo, que ahora no lo tengo en marcha, el programa de la cámara, el chat, bueno, los chats, por supuesto, los dos chats, tanto el del directo como el del YouTube. Y aquí todo el material gráfico y todos los mandos, y en esta otra cámara, o en esta otra pantalla, pues las fotos que os estoy metiendo, y muchas veces, claro, me queda a desmano y se me olvidan. Y por supuesto, guías de aves, y bueno, todo lo que podéis ver, ¿no? Hasta esta preciosa flor, esta preciosa orquídea que está ahora brutal. Y desde aquí le enseño a su propietaria, a Rowan, que le mando un saludo desde aquí, que ve que la orquídea está súper chula. Y bueno, pues desde este set, que muchas veces se me olvidan las cosas, pero ahora, clic, mira, ya está. Quito la foto y comentaros. Aquí nos comentan que la gente va a venir cuando esté el avetoro perfecto. Pues el avetoro aquí nos viene los meses de noviembre, diciembre y enero. Nos va, ya, sí, más o menos. Y es súper fácil de ver. Bueno, súper fácil, es fácil de verlo casi siempre. Este año también se ha visto. Sí, es un set improvisado, una centralita donde nos movemos. Bueno, me muevo yo, todos los demás compañeros están ayudando desde sus casas, aportando información de lo que está ocurriendo en el estuario exterior, lo que está ocurriendo en el interior de Urdaibai. Es una locura, pero va, se va aprendiendo, ¿eh? Y no sabéis lo bien que vienen todas estas pantallas para tener todo a mano. Un montaje improvisado para este confinamiento, y mira, pero que mira, nos deja ver fotos espectaculares e imágenes espectaculares como este ave de real, ave común aquí, pero que no por eso deja de ser espectacular. Este azulón, este azulón que está aquí, azulón, como veis por el espejuelo este que se le ve, que ahora lo podemos ver en todo detalle. Este espejuelo de color. Mira, ahora mismo creo que están entrando los andarríos, uy, perdón, los archives claros, las gambas verdes. Este Ane Colbert, basatea, euskeraz, mallard en English. Ane Colbert, hemos dicho, sí, y la banco en galego tiene unos nombres muy chulos. Este macho que ahora está descansando. También os comentaré, igual que me dice John Ander, sobre el patrimonio histórico de aquí, de Urdaibai, porque es brutal. Tenemos una historia desde los primeros pobladores, ¿no?, que poblaron esta zona en el Magdaleniense, ¿no? Tenemos unas cuevas, bueno, prácticamente todas las laderas de estos montes que veis son como un queso de gruyère. Un queso de gruyère que está lleno de cuevas con restos arqueológicos increíbles. Y algún día os hablaré también de esos restos, porque hay estudios en cuevas de Santimamiñe y de la zona, las cuevas que estuvieron habitadas desde hace 18.000 años, incluso hay algunas que mucho más, que están por estudiar, y han sacado muchos restos de qué es lo que comían las gentes que vivían en aquella época, ¿no? Y también restos de lo que aparecía, en esos sedimentos de las cuevas, ¿no? En esos estratos. Y por supuesto, también aparecen aves. También aparecen muchos huesos de aves. Aves que han sido... Aquí están las garcillas huelleras, aves que han sido identificadas por esa osamenta, sobre todo por paleontólogos, por ejemplo, de nuestra Sociedad de Ciencias, de la Sociedad de Ciencias Aranzadi, que trabajan en arqueología. Tenemos un paleornitólogo que es increíble, es Mikel Elorza. Un saludo desde aquí, si nos está viendo. Un set super chulo, axente. Con todas las guías. Esta xente, además, que nos ayuda, como Felipe, Dora y todos vosotros, mandándonos esas fotos, esa información que, jo, hacéis súper enriquecedora la visita que estamos haciendo. Aquí, mira, estas garcillas huelleras, que hoy os hablaré un poquito de ellas, preciosas, que algunas ya están, como podéis ver, en ese plumaje de esos tonos naranjas. Estos tonos naranjas preciosos, y estas plumas que las sacan en la época nupcial. Solo que ahora parece que se ha enfadado con nosotros, que no nos quiere mirar. Pero ha habido 6 garcillas. Primero ha habido 3, pero luego han venido otras 3. Y aquí esta que todavía, mira, no tiene esos plumajes nupciales, pero ahí con el cuello metido, ala, también se ve que comen. Pero garcillas huelleras preciosas que hasta hace bien poco no eran muy comunes por aquí. Y ahora, incluso nos crían. Mira, os voy a enseñar alguna fotito de las garcillas que hoy a la mañana, por si acaso, he dicho, va, las voy a fotografiar antes de que se vayan, porque muchas veces se suelen ir, ¿no? Y ay, le he cortado el pico. Le voy a poner un poquito más al lado, ahí. Y aquí veis una de las que ha estado hoy a la mañana, una de las que está aquí, que se le ven todos esos tonos naranjas. Preciosas garcillas huelleras que ahora están en unos colores chulísimos. Y como no, os voy a enseñar un pequeño vídeo de estas garcillas sacada aquí, Está sacada aquí, pero desde cerca con la cámara para que veáis ese plumaje que le sale ahora en primavera, ese plumaje totalmente blanco en invierno, bueno, prácticamente blanco en invierno, pero que en primavera, miren lo que se convierte, algo precioso. Garcilla huellera. Lertxuntxo itzaina. Esplugagos en català. Y garza blanca, no, gran, perdón, perdón, garza boieira en galego. Estas aves que en invierno, suelen estar en grandes grupos por esta zona, como alguno que os voy a enseñar, que tengo de este invierno, fotos, imágenes sacadas aquí mismo, en la laguna. Como podéis ver, un gran grupo de boyeras que, esto es a finales de invierno, donde todavía están prácticamente blancas, y aquí están, por supuesto, con estas preciosas ovejas, que ahora veis que hay un montón ahí, pero estas son las ovejas que nos dejaba, o bueno, las traía un vecino para que nos ayudara, ¿no? Y ahí solían estar todas las boyeras entre estas ovejas y algún carnero también que tiene que haber por ahí. Mira, con algunos corderos, esa que está rumiando, que nos dan una vida increíble a toda esta zona. Y donde, por supuesto, yo siempre suelo comentar que las garcillas bueyeras son esas que muchas veces en los documentales vemos encima de los rinocerontes, encima... Garza mediana en galego, ahí va. Que vemos encima de los elefantes y de los animales, ¿no? Pues aquí, a falta de elefantes y rinocerontes e hipopótamos, pues tenemos ovejas, por ejemplo, o vacas, y aquí podéis ver cómo están, ¿no? Preciosas las garzas, garcillas bueyeras o las garzas medianas en galego, o los esplugabols, que me imagino que esplugar será quitar las pulgas o así, ¿no? En catalá, me imagino. Y comentaros también que son unas aves que antes eran bastante raras aquí, pero que desde hace unos años ya incluso nos empezaron a criar, bueno, a hacer intentos de cría en la misma laguna, arreglando nidos que solíamos colocar, y bueno, nos emocionaba, ¿no? El poder ver que en perchas y posaderos que nosotros colocábamos, pues ellas participaban en recrecer los nidos estos, ¿no? Y que decíamos, buah, solo con poner un par de palos en el agua y ya conseguías, ¿no? Cositas de estas. Pero que bueno, que aquí no terminaron de criar, pero que sí que empezaron a criar en una isla que tenemos cerca, en Ízaro. Y aquí podéis ver uno de los nidos de esa garcilla boyera preciosa con esos colores nupciales acercándose al nido. Sí, nos comentan que Josema nos comenta que son bastante comunes cazando lagartijas y así, ¿eh? Y ahora también aquí sí que son bastante comunes, ya las vemos durante todo el año. Y por una parte, a veces nos da hasta un poco de miedo, ¿no? Porque tenemos aquí, pues, los reptiles y los anfibios y, bueno, toda la fauna, ¿no? Que vive en esas praderas también, pues cada vez que aparece un grupo de estas garcillas, 30 garcillas, repasando toda la campa, pues suelen de vaciarla de luciones, lagartijas, bueno, un montón de insectos, y a veces nos da hasta un poco de uf. Yo creo que es del adulto el plumaje naranja de las garcillas bueyeras, tanto del macho como de la hembra. Diría, Aquí veis estas 6 garcillas bueyeras. Y que muchas veces pues solemos comentar, mira, ya que está, mira, vamos a ponernos una que está aquí, que también está quieta, porque también preguntan, a ver, la diferencia entre la garcilla bueyera y la garcilla y la garceta común, ¿no? Pues os voy a enseñar un par de fotos de, o vídeos de la garceta común, sacadas también aquí en Urdaibai. Y como veis, el pico, empezando por el pico es negro en la garceta común y en la garcilla bueyera, ahora en esta época, es amarillo. El otro día veíamos la garceta grande, que era otra, y esa en época nupcial el pico se le pone negro y en época no nupcial amarillo. Es un poco el lío, lo de los picos. Hoy no le he visto la bandera, hoy a la ave fría, pero esa foto puede ser de la de Jonander, puede ser sacada igual en otra época. Aquí la garceta común, otras imágenes de la garceta común también, alimentándose aquí en la laguna. ¿Veis el cuello súper largo que tiene? Esa cresta que tiene con un par de plumas en la cabeza. Y aquí, por ejemplo, Un nido en Ízaro. Y os voy a poner además el sonido que suele haber en esa isla, que un día hablaré de ello. Todas las gaviotas de la colonia y donde se encuentran los nidos de las garcillas y de las garcetas, claro. Ahí veis cómo se nos acerca. Esas preciosas garcetas. Y habéis visto el sonido, ¿no? El sonido que podemos disfrutar en la isla de Ízaro. Y por lo demás, hoy ya os digo, han aparecido también las cigüeñuelas a la mañana. El censo lo tenéis... Jesús, perdón. Lo tenéis subido hoy. Y el de ayer lo voy a subir, ya que ayer anduvimos bastante liados también con el tema de internet. Y aquí podéis ver esta cerceta que todavía sigue con nosotros, una cerceta hembra que sigue entre nosotros. Un día hoy también de sedimentación de aves migratorias pequeñas. Luego os voy a enseñar un par de ellas, preciosas. Por ejemplo, hay una sedimentación de estas golondrinas que veis volando. Se escuchan los carricerines al fondo, carriceros también. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Y mira, lavanderas blancas, aquí alguna. Y lavanderas boyeras, qué chulo, mira. Hoy en la mañana no había visto y aquí están. Estas pequeños colores como limones que están corriendo ahí. Mira, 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 hay un montón. Lavanderas boyeras, esta es la lavandera boyera nominal, la flava del centro de Europa, la que estamos viendo ahora. Chulísimo. Joder, Josema, si nos haces esas invitaciones, desde luego ya te puedes ir preparando. Mira, una lavandera blanca y una lavandera boyera juntas. Unas imágenes preciosas que nos está dejando esta... ¡Ahí va! Y mira, y aquí también una amiga nuestra, la agachadiza, que ha aparecido ahora, que antes habíamos pasado, pero con su camuflaje ni nos hemos dado cuenta. Yo por lo menos, ¿eh? Quizás vosotros lo habéis visto porque yo ya me he emocionado con las lavanderas que veis aquí, las boyeras, estos colores amarillos, amarillo limón, de estos machos de lavandera boyera, diría que la inglesa. Esta que nos enseña Felipe es una lavandera boyera, pero es la iberia, que es la que nos cría aquí en la península y aquí en el País Vasco. Mira, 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 aquí vienen más, hay un porrón de ellas. Y mira, y no las he metido en el censo porque no las había visto. Pero ya veo que unas 5 las voy a tener que meter y luego repasaré esas lavanderas boyeras que aquí parece que pueden ser... No, serán machos también porque tienen bastante color, pero bueno, habrá machos y hembras. Mira, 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 mira. Y aquí entre... Ah, no, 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 también es una lavandera boyera nominal, pero este de aquí macho, y quizás estas que están encima, que son más apagaditas, esas son hembras, que ahora están pasando por cerca de la agachadiza, que se han paralizado al verla, pero bueno, que tampoco les va a hacer nada. ¿Veis que toda la campa, todo el herbazal está llena? Bueno, llena, hay bastantes lavanderas boyeras alimentándose de los insectos. Un ave que, mira, durante estos días tampoco no he visto, algunas veces, pero mira, me van a invitar a una botella de chacolí si encuentro la Thunbergi. Y eso sería la leche, porque solo con encontrarla también ya me es igual el chacolí. Pero hay una lavandera boyera que es una subespecie, que es la que cría en Escandinavia y muy al norte, que es la lavandera boyera Thunbergi, Aunque sea muy parecida a las demás, a ver si encuentro una foto que tengo por aquí y os puedo enseñar, porque ya que estamos hablando de ella, voy a intentar, a ver, Motacilla flava, en latín, Motacilla flava, a ver si puede estar ahí. No, tengo que ir a las fotos. A ver ahora. Uy. Nos han mandado, mira, la cascadeña, oh, preciosa también. El otro día os estuve enseñando cosillas sobre las lavanderas. A ver si encuentro. Ay, mira, aquí las tengo. Ya que estamos en el tema, bueno, siempre se nos alarga la mañana, pero bueno, comentaros que hemos estado viendo la lavandera. Os voy a poner la foto, la lavandera nominal, que es la flava, es esta subespecie. Antes, si habéis visto, mira, y aquí la gente nos manda la thunbergi. Os voy a enseñar también una. Bueno, tiene pinta de thunbergi la que nos ha mandado. Sí, sí, sí. Ah, mira, ahí nos enseña también un compañero nuestro la misma foto que os iba a enseñar. Pero bueno, aquí tenéis la lavandera flava, la nominal. Luego está la lavandera inglesa, que es una preciosidad también, que es toda la cabeza amarillenta. Esta sí que es como un limón, que pudimos disfrutarlas hace un par de semanitas con ellas. Y luego está, como no, esta lavandera que es muy, muy rara por aquí, que es la thunbergi, que es la que tiene la cabeza gris, pero esa parte de la cara, esa cara color gris oscuro. Y luego está, por supuesto, la iberiae, que es la lavandera que cría entre nosotros. Y aquí podéis ver este macho con ese mentón blanco, ¿no? Amarillo, cabeza gris, esta línea súper marcada encima del ojo y el mentón blanco aquí en época de cría en Urdaibai. Y por supuesto luego está la cascadeña, que es esta que la capturamos para anillar. Y bueno, y aquí también, pues por supuesto, estoy viendo que hay una persona que nos está siguiendo desde Chiclana. Un saludo gigante hasta Chiclana a todos los que nos están siguiendo de allí, que también sabemos que nos seguís y bueno, y nos hace ilusión que nos sigáis desde Chiclana, porque aquí un compañero nuestro que está trabajando desde su casa, que es el que hace posible que toda esta retransmisión vaya para adelante, es Vicente, de Chiclana, por supuesto. Bueno, ahora ya diríamos que es de Euskadi, ¿no? Ya lleva muchos años con nosotros trabajando aquí. Y mira, pues un saludo, desde luego, para esta persona de Chiclana que nos está escribiendo en el chat también. Chiclana de la Frontera, un sitio que también tenemos que ir. Y bueno, y vamos a seguir. Y bueno, y también hemos visto, para que no se nos olvide, unas lavanderas blancas, que la nuestra es la lavandera blanca, pero hay una que es la inglesa, que es esta de aquí, que es otra subespecie que cría en las islas británicas, como la lavandera flavísima, la amarilla. Y aquí podéis ver, y esta también nos hace un montón de ilusión cuando la vemos en migración cerca de nuestras ciudades y en los lugares de casi casi en nuestros pueblos, ¿no? Pero que no para aquí. Esta se va hasta Inglaterra y la que nos cría aquí es esta, este macho también, pero que veis que la cabeza la tiene blanca, negra, un poco diferente, bastante diferente a la inglesa, que es, buah, prácticamente negra por encima. Preciosa la bandera inglesa, la bandera blanca inglesa, enlutada, también le llaman, la Yareli. Uf, hoy hemos estado hablando sobre las lavanderas, sobre las bueyeras, y enseguida tengo que pasar a la misión en euskera, pero no antes, sin hacer una paradita en la isla de aquí y el de presentaros a otro, a un cantante excepcional que nos ha llevado también estos días. Y me han comentado también compañeros que están trabajando desde casa, realizando los seguimientos, gente que vive en el interior de Urdaibai, que también les han llevado unos cantores increíbles, que son los zarceros. Esas aves que han estado pasando el invierno en África, y os voy a enseñar uno. No es el de hoy, pero para que os hagáis una idea de este ave increíble que canta brutal. Voy a quitar hasta incluso el sonido del fondo un poquito para que lo oigáis y veis las imágenes de Precioso el zarcero, que nos han comentado ya que se puede ver ya por el interior de Urdaibai también. Hace un par de semanas también lo pudimos ver aquí. Y un ave transsahariana también que está pasando estos días. También nos han comentado que han oído y han visto ruiseñores, que nosotros aquí solo tenemos en migración, que algún día me gustaría también hablar de esas aves pequeñas bueno, os hablo también de aves pequeñas, ¿no? Pero esas aves pequeñas que para nosotros son un lujo el poderlas escuchar, que el otro día estuvimos escuchándolas aquí en el, ¿cómo se dice? En el micrófono. Igual que ahora estamos escuchando a este ruiseñor bastardo, a los carricerines que han estado al fondo, a todos esos pájaros pequeños también que están entre nosotros, ¿no? Y que nos damos cuenta muchas veces solo por el sonido, ¿no? Que están. ¿Veis ahí? Los zarceros que nos está mandando Felipe. Felipe con una colección de fotos increíble. Y bueno, y comentaros que yo voy a seguir con estas retransmisiones. Ahora voy a pasar al euskera, pero voy a invitaros a que sigáis. ¡Buah! Este también dentro de poco ya lo vamos a ver. El peche azul. El peche azul. Que el día que lo vea, por supuesto que hablaremos muchísimo sobre esta ave preciosa que mucha gente ni la conoce. Todo el mundo conoce al petirrojo, pero el peche azul, un ave que tiene el pecho azul, pues sí, también lo tenemos entre nosotros. Y así para abriros un poco la boca, ¿no? Para estirar, para, ¿cómo se dice? Para alargaros un poco los dientes. A ver si encuentro aquí. A ver, ¿cómo era? Luscinia svecica. A ver si tengo aquí. Luscinia svecica. Bueno, sí. Pero en invierno, a ver, voy a encontraros alguna. Mira, aquí por ejemplo tenemos un peche azul, pero se trata de una hembra. Ahí podéis ver, sacada aquí. O esta otra, que también es una hembra, en la marisma. Por ejemplo, este precioso macho, pero en el paso postnupcial. Y a ver si os encuentro alguno que esté brutal, aunque sea de anillamiento. A ver si tenemos suerte de ver alguna chula. A ver. No, ahora no encontrarle, coño, mira. No. A ver. Ay, pues ahora no encuentro la que yo os quería enseñar. Esta es otra hembra. Y bueno, pero eso ya lo hablaremos otro día. Y ahora voy a pasar a la retransmisión en euskera. Primero os voy a dejar, como siempre, con las imágenes del Urdaibai Bird Center para que nos conozcáis también. Eta egunon, berriz ere, hemen zeuek guzti hori, egunero egunero jarraitzen gaituzuen ikusentzule guzti hori. Ze, egia esan, ikusentzulea gara. Ze, irudiak ditugu ikusteko eta entzun ere entzuten didazuen neuri eta baita ere atzean, hor fondoan entzuten diren hegazti guztieri. Ontxe egon garen entzuten, bueno, zozoa bai, baina hortxe fondoan krik, krik, krak, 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 krak entzuten da bat, eta hortxe entzuten dira belarriz arruntak, baita ere kaskabeltza, baita ere txinbo kaskabeltza ere, erreka txindorra, hortxe fondoan zozoa. Eta hortxe fondo fondoan oi, barkatu, belarriz arrunta. Oso goiz polita gaurkoa, iluna, ikusi dugu hor Euskal Herriko leku askotatik, eta penintsulatik ere esan digute, Katalunia osoan da euria. Eta hala eta guztiz ere, udaberriko egun polita, eta lehenengo eta behin hurbilatuko gara landatxo hauetara, ze biztanle polit batzuk etorri zaizkigu lehen, buztanikarak, eta baina ez dakit hemen dira hiltzan, baina saiatuko gara, hemen dago, a ber, bai, hemen buztanikara zuria, eta buztanika zuriarekin batera talde polit bat buztanikara horiena. Oi, larre buztanikarena parkatu. Hemen ikusten ditugu pilo bat, ikusten dituzue nola dauden landa guztitik zehar, belarditik, oso buztanikara politak, buztanikara, larre buztanikarak, Afrikan egon diranak, negua pasatzen eta orain, gure ingurutik Dabiltzana. Hemen ikusten dituzuen hauek ez dira geldituko gure eskualde honetan, habia egiten. Badaude horrelako subespezie bat berton habia egiten duena, baina oraintxe ikusten ari zaretenak, hauxe erdi erdian dagoena limoi koloreko hau ar bat, eta besteak emeak dirala, ez, ar pare bat, baina bestea emeak dirala esango nuke, hortxe beste ar bat etorri zaiguna, hori horia, ikusten duzue, belardi guztia bete eta ontxe emetxo bat, dator hemendik emea. Arrak askoz ere horiagoak dira, eta hauek Europa erdialdean habia egiten duten buztanikarak dira. Buztanikara, larre buztanikara, lavandera boiera, yellow wagtail, ingelesez, Cuereta groga, eta lavandeira marela. Horia delako, baina ikusi zenbat dauden? Pilo bat, danak intsektu bila, hainbeste janari eskaintzen duen ingurune honetan, ez da? Taldetxo polit bat, migrazioan gelditu behar izan dutenak, oraintxe aurkitu diren fronte honegaitik, ez da? Beitu etengabe zenbat eta zenbat buztanikara, oi, larre buztanikara, barkatu, lavandera boiera. Hiriekin, gaur beitu zentxoan ikusi ez ditut egin, baina zuekin zuzenean, lehen hasi naiz ikusten da, hementxe Europa erdialdean ugaltzen den larre buztanikara. Beitu ze politak. Intsektu bila, gelditu gabe, hegazti polita hauek, limoi kolorekoak. Gero saiatuko gara era irlatxoetara ere hurbiltzen diren. Beitu, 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 hementxe. Ez bat, ez bi, ez bost, ke ba, asko eta asko. Hauek hemen ikusten direna dana lehenengo filan arrak direla esango nuke. Kanarioen antzeko, ai ba, bai, badago bat, beitu. Hau bigarren hemen ikusten dituguna, erdi erdian, hau Ingalaterrako subespeziea da. Burua ere guztiz horia izan duena, hala, orain joan dira, agian zerbait hurbilduko zitzaien. Baina hortxe disfrutatzeko aukera izan dugu buztanikara zuri, oh, larre buztanikara horiekin badezpada, hurbilduko naiz irlatxora, a ber, ze, batzutan gustatzen zaie ere irlatxoetatik, bai, bai, hemen daude. Txan, txan, bai, bai, hementxe irlatxoetan ikusten ditugu. Eta, zergatik ez, kamera dagoen irlara hurbilduko naiz, badaezpada, hemen ere hurbildu diran. Ze hurbildu baldin badira, aukera paregabea izango dugu beraiek ikusteko. Ez ba. Eta hemen lagun batek komentatzen digu Mike, ea, kamuflatzen dira, da bai, batzuk asko egoten dira eta batzutan ez dira ikusi ere egiten, eta gainera buztanikara txuriak ez bakarrik hotza. <clears throat> Nik uste dut, <clears throat> barkatu, nik uste dut egunetik egunera ere hurbiltzen direla gure hirietara, eta adibidez nik ezagutzen ditut hirietan buztanikara zurien lolekuak. Eta, bueno, buztanikara zuria, a ber, gabiltza hitz egiten, hobeto jartzen baldin baditugu irudiak, zer dan buztanikara zuri bat, eta zer dan buztanikara horia, eta apurtxo bat dena. Buztanikara zuria, oraintxe argazkian jarriko dizuedana, hortxe. Danok ezagutuko duzuena, seguruenik. Nik jarraituko dut bilatzen, a ber, ikurtzen dudan beste buztanikara horirik, ze subespezie pila bat dauzka, buztanikara horiak. Beitu, gero gogoratu hurbildu behar garala gure laguntxo hauek ikustera, hemen daude istingorrak, gaur apurtxo bat urrintzago. Eta gero hurbilduko gara istingor horiek ikusten, baina lehenengo buztanikarekin jarraituko dugu, jak eta galdera dauden, eta hemen buztanikara zuria, hor argazkian daukazuena, eta egia esango dizuet ezagutzen ditudala hiriak, Buztanikara zurien lolekuak dituztenak. Gernikan adibidez, badaude hainbat, eta urte batetan lolekua oso, bueno, erdian dagoen parke batetan, San Juan Ibarrako parkean, hantxe daude horrelako platano ondo batzuk, edo plataneroak edo, herrietan egoten dira zuhaitz handi horiek, eta gauero biltzen ziran platano ondo horietan, nik esango nuke ehundaka buztanikara zuri. Gainera, biltzen dira normalean etxeen teilatuetan eta gero ja zuhaitzetara eta hurbiltzen dira lotara. Hemen, lertxuntxo itzainak. Esplugaboix, katalanez. Garza mediana, galegoz. Honek ere intsektu bila. Gero erakutsiko dizuedaz honen irudiak ere, baina orain goazen jarraituko dugu momentutxo batetan buztanikarekin. Ze hauek zuriak galdetu duzue, hau dira guk inguruan dauzkagunak, baina badaude beste batzuk. Dios, non dago ba? Hementxe. Hemen ikusten duzuen hau, buztanikara zuria da, baina beste subespezie batetakoa. Ingalaterran ugaltzen den espeziekoa, subespeziekoa, yarrelli. Eta hemen ere migrazioan izaten dugu, larreetan eta, batez ere, gainera, hemen Gernikako Eroski ingurura eta hurbiltzen bazarete, hango biribilgunetan eta hantxe egoten da migrazioan, horrelako batzuk egoten dira, eta askoz ere beltzagoa da. Gainetik, ikusi duzu zelako diferentzia, eh? Hau, buztanikara ingelesa, eta hau bertokoa. Gainetik grisa, eta beste aldiz beltza. Eta noski, ikusten egon garanenak ere, ja, kolore oso politekin horiak, horrek larre buztanikarak izan dira. Batez ere ikusi duguna izan da, larre buztanikara nominala, Europa erdialdean eta iparraldean ere egiten duena habia, flava subespeziekoa, eta ikusten zaio nola mokoaren azpia, sama inguru hau, horia daukan, begian gainean horrelako marra zuriska bat, burua gainetik kapela grisa, eta gainetik ere nahiko grisa da, baina arrak azpitik ikusten duzue hori, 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 horiak. Hau buztanikara, baina Europa erdialdean egiten duena. Eta gero badago Inglaterrakoa, bat ikusi dugu behintzat, eta Inglaterrakoa fijatu zaitezte, ze polita den, flavissima deitzen da, hori, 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 horia. Dena begi gaineko marra ere horia, kapela horiska ere, lepoa ere horia, eta azpitik, bularralde guzti hori eta sabelalde guzti hori ikusten duzue zelako limoi koloreko horia. Oso, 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 oso polita buztanikara hau. Eta horra xentek ere bialtzen diegu yarrelliren eta ingelesaren eta bertoko buztanikaren arteko desberdintasuna. Eskerrik asko axente, ematen duzun informazio guztiagatik eta askoz ere eroangarriagoa egiteagatik emanaldi hau. Ba, beitu, hau ingelesa gaur ikusi duguna, eta lehen ere komentatu didate ea besterik ez dagoen, da bai, badago. Adibidez dago hau oso gutxitan ikusten duguna, fijatu zaitezte, horia azpitik, kapela grisa, baina begi buelta guzti hau, aurpegi guztia, beltza edo gris oso iluna. Hau da, Thunbergi, gainera batek esan dit, ikusten baldin badugu benetan horrelako bat, gonbidatuko didala txakoli botila batera, baina oraindik ez dut ikusi, baina saiatuko naiz, saiatuko naiz. Hau iaz ikusitakoa, maiatzean ikusi genuena, ai ba! Eta oraintxe, ez dugu ikusten, ez, ai ba izan dut, ze, begiratu zertzuk etorri diren, ontxe gure irudietara. Azkenean etorri dira, ze gaur eduki ditugu hor marea bajua dela eta joan egin zaizkigu, mokozabal benetan polit batzuk hurbildu zaizkigu. Ontxe ura edaten, ur gazia da, baina bueno. Baina hortxe ikusten dira, gustora, erdi gazia, ez, euriarekin eta gazi geza esango genuke dala. Oso irudi politak, honentxe, mokozabalenak, hementxe gure aurrian. Eta hortxe fondoan entzuten da okil bat, ez dakit zein dan, okil handia ala okil berdia. Beitu, hemen Mike esaten digu kanarioa diruditela, eta bai, buztanikarak, eh? Ai, eta ahaztu zait, erakutsi dizuet hau Thunbergi izenekoa, iparrakoa, Eskandinavia eta Siberia ingurukoa, baina guk ere badaukagu buztanikara bat, Iberia, deitzen dana, hauxe, hementxe atarata, har bat, eta kasu honetan mokoaren azpia, sama esango genuke, iztarria, iztarri buelta hau, zuria da. Hau guk hemen habia egiten daukaguna, oso gutxi daukaguna. Oso, oso gutxi. Esango genuke, hemendik gutxira ez dakit ba desagertzeko zorian behintzat Urdaibaitik. Sei bat bikote baino ez daude. Beraz, zaindu beharreko espezie bat, eh? Eta, bueno, jarraituko dugu. Ui, Jesus. Jarraituko dugu irudiekin, eta goazen, mokozabalen atzetik. Beitu, zelako kuadrilla daukagun hemen, ene, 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 mokozabal pilo etorri dira. Beitu, honeri esate zaio migrazio ai ba! Beitu, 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 beitu. A ber, orain fijatu behar gara zeintzuk eraztun dituzten, eh? Bat eraztunduta dago, eta guk normalen apuntatu egiten ditugu, eta hemen daukat boligrafoa, eta, a ber, saiatuko gara ikusten, badakit oso zaila izaten dela, baina ezkerreko hankan eta eskubiko hankan ze eraztun daukiezan. A ber, geldituko naiz hortxe apurtxo bat, ikusten dut, hori eskubikoan dago horia, gorria eta txuriska, fijatu zaitezte, eh? Hori eskubikoan, horia bandera itxurakoa, gorria eta, bueno, lima esango dut, dela. Oso importantea guretzako jakiteko nondik nora dabizen, eh? Eta ezkerrekoan, a ber, metalikoa dirudi, a ber, hau da guk egunero egiten duguna, hurbiltzen direnean mokozabalak, migrazioan, hauek etorri berri dira. Eta a ber, suerte daukagun irakurtzeko kode guztia, eta kode hori irakurtzen dugunean, nik bidali egingo dut, Holandan lanean dabilen talde batetara, Spoonbills Group, edo, baina holandesez beste izen bat daukate, eta holandesez hegazti hauek lepelaar deitzen dira. Beraz, besarkada handi bat hemendik, ze badakigu jarraitzen digutela Holandatik ere, batez ere talde horretan lan egiten duten Petrak, Teunisek, bueno, eta noski beste lagun batzuk ere, Martxu, Rolofek, bueno, hainbeste jende Holandatik jarraitzen gaituztena. A ber, ateratzen dan ikusteko, ontxe, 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 ezkerreko hanka nahi dut ikusi, a ber, gelditzen dan, iepa, esango nuke, uf, metalikoa, gehiago iristen ari dira, metalikoa berdea gorria, venga, apuntatuko dut, metalikoa berdea eta gorria. Berriz ere, ziurtatzeko, bai, bandera hori bat, gorria eta lima, noski, lima kolorekoa. Eta, a ber, leska horrek uzten digun, ezkerrekoa, bai, metalikoa. A ber, uf, ja, pixelatuta dago, baina hortxe ikusten duzue, bandera horia, gorria eta berdea, eta metalikoa, urdina esango nuke, ez dakit seguru, eta gorria. Venga, urdina edo berdea, ni apurtxo bat daltonikoa ere banaiz, baina ez dakit zuek, baina horia, gorria eta berdea bai ikusten duzue. <laughs> Ez, hemen galdetzen digute, ea guk jarritako eraztuna diran, da keba, keba, hauek Holandan, Alemanian, Dinamarkan jartzen dizkiete abiatan daudenean, kodeak jartzen dira, kolore eta kolore kodeak, eta bakoitzari kode bat. Eta guk egiten duguna da, ikusten ditugunean irakurri egiten ditugu, apuntatu, eta beraiei bidali. Eta beraiek bidaltzen dizkigute, bueno, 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 bueno. Bidai itzelak erakutsiko dotzuet gero momentutxu batetan. Lehenengo zenbatu behar ditugu, a ber, fijatzeko zenbat dauden, ba ez bada zabal zabalik egin dugu dut, etorriko naiz hona ere, a ber, ez, irlatxoan moko zabal dan, orain hutsik. Beraz, zuekin batera, zentsoa egiten hemen, Urdaibai Ben Centerretik, hemen horrek bi hauek daudenak uste dut lertxuntxo itzaina direla, gure ardien ondoan, bai, bi lertxuntxo itzain, eta hemen, bueno, lertxuntxo itzainak beste lau, sei, eta moko zabalak bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 10 moko zabal, euretariko batzuk etorri berri, eta bat eraztunduta. Uste dut hartu diogula, saiatuko naiz bidaltzen, a ber, erantzuten baldin badet, bai, bakarrik bat dago eraztunarekin ontxe erdi erdian ikusten dugun hau. Benetan polita eta elegantea, eta gustatzen zait pilo bat, ze horrela zuek ere zuzenean ikusten duzue nola ikusten ditugun guk. Horrela iristen direnean honek seguruenik oraintxe momentuan ari ziren iparrerantza migrazioan, eta gaur aurkitu dira fronte honekin. Mendebaldetik uste dut datorkigun fronte honekin, orduan zer erabaki dute? Ba, bueno, ba, geldiuneratxo bat egitea hementxe, ez dakigu zenbat denbora egongo diren, batzutan, ba, egun bat, beste batzutan orduak, beste batzutan minutuak egiten dituzte, deskantsatu apurtxo bat, eta beraien, beitu, orain, ihits horia entzuten da. Ai, isildu da, katxiz. Entzuten zen, txuit, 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 txuit. Baina, bueno, eta, deskantsatu egiten dute holan, denboratxo bat, adibidez, zerbait jan, eta berriz ere Holandarantza. Ikusi zelako irudi politak gaur goizean iritsi zaizkigunak. Beti esaten dugu, Hau, inoiz ez dugula jakiten zer dan hurbilduko zaiguna, edo zer egon daitekeen, da gaur goizean, ba, ikusi dudanean, ikusi dut, egia esango dut, ba, apurtxo bat sosotxo, triste xamar ikusi dute padura, baina, beitu, segituan animatzen hasten da, jo, eta hau eraztunekin dagoena, uste dute, bai, heldua da, baina oso heldua izango da, ze danari aidean dabil, danekin. Larrosa kolorekoa dauka eraztun bat, inoiz ikusi ez dudana. Ze larrosa koloreko eraztunek batzutan normalen zaizkie jartzen. A ber, kentzen dan hau paretik, ni eskutatu zaigu, eta islada bakarrik ikusten dugu. Ontxe oso ondo zegoen hor ikusteko, baina ikusten duzue, beraien mokoekin nola garbitzen dituzten lumak. Oso irudi politak igande goiz honek utziko dizkigunak. Beraz gaur guztiz aldatu behar dut goizean egindako zentsoa, ze bai, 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 erasokorra ez dakit, baina, ojala, a ber, gelditzen zaizkigun egunen batetan, ze lehen esan dizuedan jende hori, ba, Holandan lanean dabilena mokozabalekin etorri zen, uda honetan egon zen gurekin hemen, oso jente jatorra, Petra eta Teunis, eta komentatu ziguten, ez zutela ulertzen nola ez zuguten hemen abiarik egiten. Habitata behintzat lekua izugarri ona zeukatela, eta beraientzako, ba, etorkizun batetan, etorkizun ez dakit labur batetan edo, hasiko omen ziren hemen ere habiak egiten. Guk komentatu genien ere hemen sarritan, ba, eragozpenak izaten dituztela, ba, txakurrekin eta batez ere jendearen aktibitateekin, eta hori agian, ba, oztopatuko zuena ugalketa posible bat. Uf, eta orain helikopteroa ere gain gainetik, espero dut ez ikaratzia. Ez, baina batzutan ohitu ere egiten dira, Eta hortxe ikusten ditugu, ja, apurtxo bat eraztunak, hobeto, baina argi dagoena da hori bai. Hemen ikusten direnak horia, gorria eta lima koloreko edo pistatxo koloreko berde bat dela. Baina Baina beste hanka da zailagoa eta ai, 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 ez digu uzten ikusten. Baina, bueno, gero saiatuko naiz. Horrekin zelan da, teleskopioarekin hobeto ikusten eta erakutsiko dutzuet. Ze, mokozabalak jaketa etorri diren, ba, bueno, nik gaiak aldatzen ditut pispas batean, eh? Osea, segun eta zer agertzen dan, horixe da ikusi genezakena. Ez da gauza finko bat, batzutan bai prestatzen ditut gauzak, hor dauzkat, ba, fringilidoak eta jilgueroak eta karnabari buruz eta hitz egiteko eguna ere, baina, bueno, beste gauza batzuk agertzen direnez, ba, nik inprobisatu egingo dut eta gai, nahiago izaten dut aktualitatea erakutsi. Eta hegaztirik ikusten ez dugunean eta, ba, orduantxe, beitu, hortxe ikusten da gorria esango nuke bai. Larrosa eman dit, baina gorria ematen du, han behean ezkerreko hankan ikusten zaiona. Zerbikalak bai, itzel, 360 gradutako buelta eman dezakete, bai, hortxe nik uste dudala gorria, berde urdina, edo urdin berdea, baina oso oso urruti ikusten da, eta itzalekin ezin dut esan. Bai, hori oso bizia eta gainera bandera estilokoa. Begiratuko dut gero, baina ze segun eta ze koloretakoa dituzten ere jakin genezake Dinamarkakoa, Holandakoa, ala nongoa den. Baina aurten barriztu egin dituzte koloreak, hau oso zaharra dela esango nuke. Eta erakutsiko dutzuedaz, esan dutzuet, Mokozabalan zelako historiatxoa dauzkagun. A ber, a ber, aurkitzen dudan. Bai. Eta erakutsiko dizuet zelako bidaiak egiten dituzten. Jarriko ditut hauek eskinantxo batetan eta ikusiko duzue eraztun horien bitartez eta nola dakigun nondik nora dabizen. <laughs> Eskerrik asko, Ruso. Onena da inprobisatzea eta agertzen denean gauzatxo batzuk, ba, dakiguna hitz egitea beraiei buruz eta, ba, lehen ikusitakoak ikustia. Erakutsiko dizuet hemen mokozabal polit bat, hemen Urdaibai Bird Center parean ataratakoa argazkia, nahiz eta orain zuzenean ere ikusten ditugun. Eta esango dizuet nondik datozen mokozabal hauek. Mokozabala Bec planer, katalanez espatula komun, gazteleraz cullereiro, galegoz spoonbill, ingelesez, eta beitu zelakoa diran guretzako, ia ia badakizkigula hainbat hizkuntza gehiagotan, spatule blanche, frantsesez lofla, alemanez eta leipela holandesez edo neerlanderaz, leipela. Eta leipelar horiek izena leipelar esaten jarraituko dut, ze izatez gehienak inguru hauetatik datoz. Ikusten dituzue irla hauek, irla zoragarri batzuk, Europa erdialdean hortxe Holandan aurrean daudena, bueno, Holanda, ongi esango dut, ze Petrak eta Teunisek esan zidaten, Holanda herbeheretako eskualde bat dela. Hemen, adibidez, ba, ez dakit, ba, Bizkaia, Nafarroa edo Gipuzkoa esatea moduan, ez da? Eta izatez herbehereak direla, eta hauek ez direla Holanda. Irla frisiarrak daude, Frisia eskualdean daudenak, eta ontxe ikusten dituzuen mokozabal asko eta asko gehienak, hemen Urdaibain, etortzen dira holako irlatan habia egin da gero. <clears throat> Hemen ikusten duzue frisiar irla bat, hor daude irla batzuk izugarri politak, hor daude Schiermonnikoog, Texel, Terschelling, hainbat irla daude, habia egiten dutena mokozabalak eta <clears throat> parkatu. Gero migrazioan etortzen zaizkigu gure ingurura, batez ere abuztua irailean, hegoalderantza ikusten ditugu hegaz mokozabalak, hortxe ikusten duzu ez? Politak benetan, hegaz ari direnean ere. Orain gainera luma. Politak dituzte eta dotoreak buruan, ze ugal garaian aurkitzen gara, <coughs> barkatu. Ugal garaian aurkitzen gara eta dotore jantzi beharra daukate, jartzen dira luma horiekin buruan eta gero paparra eta laranja koloreko lumak agertzen zaizkie. Migrazioan sarritan hurbiltzen zaizkigu, gaur etorri zaizkigun moduan, baina gaur iparretik etorri beharrean hegoaldetik etorri zaizkigu. Eta badira egun batzuk, hemen biosfera reservan, ehundaka izaten direla, edo pila bat izaten direla hurbiltzen zaizkigula. Hemen ikusten dugu, hor Muruetako tximinia eta paretik zelan andana bat pasatzen, hegazti andana polit bat pasatzen. Galdetzen diote abaltzisketatik babestutako irlak diran. Uste dugu baietz, nahiz eta irla horietan jendea bizi dan, ez dakit gainera ez baldin badaute orain biosfera reserva moduan egin irla guztiak, jendea bizi da, turismo pilo bat dago ere, Texelen, batez ere Texel irla bat da, baina ondo kudeatuta daukate eta badira leku batzuk, inguru batzuk jendea ibili ahal dana, beste batzuk adibidez, leipela edo, mokozabalen kolonia hauetatik ezin da igaro, ez dira bakarrik mokozabalak ugaltzen, mokozabalak, ubarroiak, itsasenarak, bueno, <coughs> barkatu, daretariko hegaztiak, ugaltzen diren lekuak dira, eta oso ondo erregulatuta daukate. Eta bueno, jarraituz, hemen migrazioan etortzen zaizkigu eta batzutan, pentsa, ikusi zer etorri zitzaigun urte honetan, dena mokozabalak Urmael gainetik hegaz, hasten bazarete fijatzen zer dan hor behan agertzen dana, mokozabal guztia bete zitzaigun mokozabal, barkatu. Urmael guztia bete zitzaigun mokozabalez, mokozabal piloa, hor atzean erreka txindorra, ez du ahaztu behar ere. Eta hortxe, egun horretan, esango dizuet, 335 mokozabal ikusteko aukera izan genuela gure aurre aurrean. Noski, egia esan, euretariko asko eta asko eraztunduta. Eta guk eraztun horiek noski apuntatu egin genituen oraintxe zuekin apuntatu dudan moduan, hortxe dagoen hori, eta hortxe dagoen hori izango litzake. Kodigoa pentsa, izango litzake, gero esplikatuko dizuet zergatik. Izango litzateke alfa G R barra bat Y A F txikia G L. Eta esango duzu, eta zer nahi du esatea kodigo horrek? Erraza, dira koloreak. Koloreak, lehenengo ezkerreko hainkakoa, barrak separatu egiten du ezkerra eta eskubia, eta lehenengotan egongo zan alfa, izango litzakela, esango dut, metalikoa, eraztun ofiziala, metalezkoa zenbakiekin dagoena, baina ezinezkoa dena ikustea. Gero G edo B egongo litzake, hori izango litzateke berdea edo urdina, ez nago ziur, green edo blue, ze ingelesez jartzen dugu. Eta esango duzu, eta zegatik ez black, B baldin bada, ba ez, ze beltza denean N jartzen da, ez dakit noir edo hartuta. Gero R egongo litzateke gorria, red, gero barra hori, gero yellow, F batekin, flag edo ikurriñatxoa moduan, green eta L, eta L da lime, lima kolorekoa edo pistatxo kolorekoa. Ba, guk guzti horrek apuntatu egiten ditugu, eta apuntatu eta noski, gero bidali ere, ikusi, beste egun batetan, hemen ateratako argazkiak, zer nolako eraztun dantza, eraztun festa, batzuk letrekin, gorriak, beltzak, metalikoa, beste batzuk koloretako, urdinak, horiak, gorriak, metalikoak ere, beste batzuk horia, gorria, zuriak, bueno, beste batzuk letra oso zabalekin, eta guk horiek denak apuntatu eta bidaltzen ditugu gure laguneri, hor lanean dabiltzan laguneri, eraztunketan lanetan dabiltzanari. Eta gero beraiek botatzen dizkigute, beitu, ontxe etorri da, beitu, kenduko dut apurtxo bat, eske mokozaren artera, ai, joan da, ah, ez? Ah, joan da, joan da. Etorri da, Zelan da, buztanikara hori bat, baina gero ikusiko dugu. Eta guk botatzen ditugu datu horiek eta beraiek botatzen digutena da, bidaltzen digute non ikusi diren, bueno, lehenengo eta behin noiz eraztundu ziren, non eraztundu ziren, eta gero ia urte guztietan, hortik zehar ibili den urte guztietan norbaitek ikusi duen eta non ikusi duen. Eta baditugu batzuk aluzinatzekoak direla, ze egun horretan 150 mokozabal baino gehiagori irakurri genien kodea. Eta kode horrek erakutsi zigun adibidez, bazegoela mokozabal bat, hemen daukazu, eh? 2011an ikusi genuen hemen, baina bi mila eta, oi, parkatu, mokozabal hori izan zen eraztundua 1989an, 22 urte lehenago. Ta eraztundu zen, hor gaizki dago Holanda, ze The Netherlands, izan beharko litzake, Bummelanden, Blielanden, bertako inguru batetan, gero bertan urtean ikusi zen hainbat lekutan. Ondinok urtetxo bat ere zeukanean, eh? Kronspolderren, Blielanden ere, baina beitu, Mar del Odiel, Huelvan, Espainia, hortxe ikusi zen, urte berean, noski, hegoalderantza bidean. 92an, 3 urte beranduago jarraitzen zuen, Huelvan ikusi zen berriz ere. Baina gero, bat-batean, hasten da ikusten iparrerantza. Mage Dolonen, Vendeen, Frantzian, eta urte berdinean Valgranden. Eta Holandan, noski. Hurrengo urte batetan ere Holandan, Frantzian, Leteixen ere, Gironden, baita ere Kantabrian, Espainian ikusi zen, bai ere Santander inguruan, baita ere Huelvan beste urte batetan, beraz Huelva gustatzen zitzaion beraien migrazioetan. Platier de Oie, de Oi, Doi, edo zer esan izango dan, Pas de Calais, Calen, Lauesmirren, Holandan, berriz ere Huelvan, eta baita ere ikusten dugu 2000garren urtean, ikusten dela Ilena, Bandargenen, eta Bandargen Mauritaniako leku bat da. Beraz, pentsatzen dugu, urtero, urtero, mokozabal hori joaten zela Mauritaniako lurretara negua pasatzera. Eta urtero, urtero, noski, buelta emate zuela honantza, hemendik pasatu, eta Holandara bidean bertan habia egitera. Eta noski, hemen guk ikusi genuen, Euskal Herrian, 2011an, 22 urte zituztela. Edo zutela. Beitu, eh? Eta hau urtero urtero egiten duten bidea. Holandatik edo Herberetatik urten, kostaldetik Urdaibain edo Txingudin ere geldiuneak egin, penintsula zeharkatu, desertu guztia zeharkatu, Senegalera arte eta Mauritaniara arte iritsi arte. Honek han Mauritaniako leku polit baten irudiak. Negua pasatzen duten lekuan eta gu orain ikusten ari garen horiek hortik datoz iparreruntz. Beraz, suerte daukagun eta gaur egunean zehar ere beste horrenbeste ikusten ditugu. Komentatzen digute ere ea helduak zenbat urte bizi diren. Normalean arazorik ez baldin badute bidean aurkitzen, ze arazo larriena gu geu izaten gara, eta baita ere honek linea elektrikoak eta izate dituzte, pozoinketak izate dituzte ere, beraz, gu geuetik ez bada, lasai asko bizi ahal dira 30 urte, badaude mokozabalako 30 urtekoak, eraztunekin jarraitzen dutenak, baina gehienak hegazti guztien moduan hiltzen dira lehenengo urtean, migrazio urtean. Oso gogorra izaten da, baina kasu batzutan hegaztietan ehuneko hirurogeita hamabostetik laurogeira hiltzen da lehenengo urtean. Beraz, pentsa. Eta gero galdetzen digute ere, ea migrazioak eta gaixotasun transmisioekin kontrolik daramagun da. Egia esango deutsuet, ezetz, guk geuk ez dugu horrelako ikasketarik egiten, baina baita ere komentatuko dutzuet, bai egiten dugula jarraipen estu bat, Hemen inguruan gertatzen denagaitik. Eta esango dizuet zergatik, ze adibidez gaixotasunak, sarritan pentsatzen dugu bakarrik gure gaixotasunak, ez da? Hegaztiek guri gutxitan pasatzen dizkigute gaixotasunak, baina bai badira gaixotasun batzuk hegaztiek ekartzen dizkigutenak ere. Eta denok gogoratuko duzue adibidez, aspaldian, bi mila eta bostean esango nuke, baina ez naiz gogoratzen. Ez naiz gogoratzen, baina bueno, 2009an izan genuen gripe A edo H5, ez dakit zen A edo A izenekoa, baina arinago ere egon zen hegazti gripea, eta guk bai kontrolatzen genuen batez ere ikusten nola iristen ziren hegaztiak hona. Eta hemen ez zuten inongo arazorik izaten. Gero bai izan zen, horrelako beste virus bat, gripe arrunt moduan gero hartu zena, orain gainean daukagun honekin ere antzerako zerbait gertatuko da, beste izaki batzutatik, pasatu da jendearengana, baina badaude beste gaixotasun batzuk beraiek jasatzen dituztenak eta oso gogorrak. Adibidez urte batzutan izan dira botulismo kasuak. Botulismoa gertatzen da normalian, udan, temperaturak eta gorantz egiten dutenean, badaude hainbat urmael, urak, komila artean esango dugu, urmaeletako ura ez berriztean eta berotasun horrekin algak eta sortzen dira, ura komila artean usteldu egiten da, eta hortxe sortzen da botulismoaren bakteria. Eta danok dakigu botulismoak guri ere kalte egiten digula, adibidez kontserbak eta botulismoa daukatenean, bakteria hilgarria da, oso zaila salbatzen. Egongo dira kasuak eta salbatzen direna, baina horregatik, kontserba poteekin eta kontuz eduki beharra izaten dugu ondo kontserbatuta egotea eta behar den moduko, orduak eta, denbora izatea kontserba horiek lortzeko bainomariak eta abar, botulismoko bakteria sartu ahal dalako, eta sarritan botulismoa ere sartzen da urmaeletan. Kasu horietan milaka eta milaka izaten dira hiltzen diren hegaztiak, urtarrak. Gertatu dira kasuak, batez ere barrukaldean, adibidez, Salburuan ere garai batetan duela urte batzuk eman ziren botulismo kaso pilo bat, hona ez zen iritsi, ze hemen suertez edo mareak dauzkagu, eta marea horiek ura berriztu egiten dute. Euria ere sarriago egiten du, baina egia, beste gaixotasun batzuk eta ekartzen dituztenak, eta noski botulismoa eta noski zabaltzen da ere hegaztien migrazioarekin, eta hegaztien gripea ere noski hegaztien arteko kontaktuarekin. Egia esan, hegaztien artean taldeetan, kontaktu askorik ez duzu ikusiko, ikusten duzue beraien artean distantziak ere mantentzen direla, gu gaur egun gabiltza moduan. Eta kuriosa izaten da, fijatzen bazarete, eta erakutsiko dizuet argazki bat. A ber, aurkitzen dudan orain. Baina erakutsiko dizuet, distantzia, beitu, guk aldatzen dugu, puf, aldatzen dugu tita batetan. Gaiz, baina erakutsiko dizuet hemen argazki bat. A ber, aurkitzen dudan hemen. Txaro, bai, hementxe. Enarena. Eta enarak ere, kabletan daudenean, oso ziurrak dira. Batak bestera 10 zentimetro gutxienez uzten dituzte. Eta bat ere ez da ipiniko 10 zentimetro baino gertuago. Beraz, distantziak total mantentzen dituzte, Hegaztiek ere. Eta guk ere ikasi beharreko gauza bat hemendik aurrera. Behintzat, gauden egoera honetan. Ikusten dituzu zelako irudi lasaiak ikusten dituguna. Mokozabalak, lertxuntxo itzainak, garza mediana, garcilla bueyera, esplugaboix, katalanez oso izen polita dauka, esplugaboix. Uste dut izango dala idieri edo ganaduari zorriak eta arkakuxuak eta kentzen diona, ez da? Ze, hauek ontsi ikusiko dituzue, gaur Beraiei buruz hitz egin nahi nizuen, azkenean beste leku batzutatik joan zaigu eguna, baina bueno, denbora dago eta egunak daude, baina Espluga Boys izen hori adibidez datorkie, ba, horrelako irudietatik, ez da? Beti esan dizuet, hauek lertxuntxo itzainak, dokumentaletan eta agertzen direla hor errinozeroen gainean da hipopotamo eta elefanten gainean, ba hemen horien faltan ardiak baditugu. Eta hortxe ikusten duzue bat, lasai asko, ardien gainean eta sarritan hortxe ibiltzen dira badituzten intsektuak jaten, ez da batzutan kaparrak, eta horrelako bestelako parasito batzuk kentzen dizkiete eta mesede egiteko baino ez. Hortxe kaixo esan digu erreka txindorrak, eta goazen azkar-azkar bada ere, bueltatxo bat emotera Urmaeletik, ze gelditu gara mokozabalekin txundituta, utziko ditugu hor lasai asko, eta bueno, mokozabalak eta buztanikara horiak izan ditugu gaur. Beitu, enarak entzuten dira pilo bat orain. Hori ez da enara, eh? Hori trompeta ematen duen hori, horrek, txilinporta dira, baina hortxe ikusten dituzu enarak hegaz, gelditu egin gabe. Hemen ikusten ditugu urmaelaren gainetik intsektu jaten, hortxe, enarak eta uhaldenarak, eh? Montxu, oraintxe uretara botatzen ari dira. Oso irudi politak eskaintzen, ze gaur esaten dugun moduan sedimentazio egun bada. Beitu, hortxe botatzen dira uretara, enarak bainu hartzen eta intsektua jaten. Oso irudi politak gaurkoan ikusi ditzakegunak. Hemen beti esaten dut, inoiz ez dago egun berdinik, eta beti, gauza desberdinak agertzen zaizkigu. Eta horrelako irudiak ikustea, lasaitasun irudiak hortxe, beitu ontxe bota da hor enara bat, buah, uretara, seguruenik batzutan ura edatera, beitu hortxe, baina orain momentuan seguruenik daude intsektu larba mordoa uretatik ateratzen, efemeroak, eta horrelako larba uretan pasatu dutenak, eta enarak dabiltza erruz, beraiek bilatzen eta beraiek jaten. Eta beitu, esatera joan naizena, zelako irudi lasaia, hortxe, gure ardilatxa burubeltza hausnarrean, eta atzean basatea lasai asko. Lasai, lasai, igande hau igarotzen. Guk etxean igaro behar dugun igande gris hau, beitu, beitu, beitu zelan botatzen diren enarak eta uhaldenarak uretara, eh? A ber, besteren bat, ikusten dugun, hortxe pasatzen dira. Bueno, leku guztietan botatzen ari dira. A ber, zabalduko dut apurtxo bat zooma. Hor, ai! Hortxe ikusten ditugu misilen antzera. Ez ba, baina ez dute nahi. Eta gero udan berdin-berdina gertatzen da sorbeltzekin, baina hori beranduago. Eta horrek ikusteko aukera ere izango dugu zuzeneko kamera honekin. Hemen lertxuntxo itzainak, kopeta zuriak, lertxuntxo itzainak ardiekin, oso irudi lasaiak. Eta beti ardien laguntzaile. Ze ardiek eta mugitzen dituzten intsektuak, tzak, beraiek jaten dituzte. Bai eulimandoak, edo mandeuliak, danetarikoak. Baina beti ganaduaren lagun. Ikusten dituzue gaur ze irudi politak eskaintzen digun desbrosatu berri dugun inguru honek. Hemen ahate txistularia, enarak atzetik entzuten dira doinuka, txuit, txuit, txuit. Hemen larre buztanikarak ere, beitu, orain beraien soinua ere entzuten da. Oin enara entzuten da, kantari. Orain erreka txindorra, buf. Atzetik zozo abesbatza itzela. Ea enarak geldi egoten diran lur gainean ere, eta bai, batzutan bai, ze enarak beraien habia horrekin, lokatzarekin egiten dute. Beitu, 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 beitu. Inglaterrako buztanik, larre buztanikara horia. Buf, guztiz hori horia, larre buztanikara polita hau, la bandera flava, flavísima. Flavísima hori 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 nahi du esan. Beitu, limoi estilokoa, kanaioaren antzekoa lehen Mike uste dut esan duen moduan. Ardia, ba, bueno, sendatu genuen apurtxo bat, apatxak, sendatu genizkion, baina oraindino kojoka dabil, baina uste dugu, espero dugu sendatzea. Ematen diogu horrelako botika bat, tenikola, deitzen da, horrelako spray bat, da desinfektante bat, eta aber aurrera egiten duen. Eta egia esan, inoiz ez dakigu zer dan inguru honetan gertatuko dena. Beti esan dugu guretzako hau museo bizi bat dela eta hemen aurkezten dugun, erakusketa inoiz ez dela berdina. Guk hemen bai, barruan erakusten ditugu gure proiektuak eta, Urdaibai Bird Centerren, baina behin behatokira iritsita erakusketak egunetik egunera aldatzen doaz. Aldatzen doaz. Egun batetan, gaurko erakusketa izan da, ba, Holandako mokozabalena, Senegaletik etorritako, buztanikara, oi, larre buztanikarena, edo lotan dagoen kuliska txiki honena. Biluriko bailon, atzo ikusten egon ginena, Xibitona katalanez, Biluriko bailon galegoz, oso izen politekoa, eta atzo hainbeste dantza ibili zena, eta orain ja nekatu xamarra egongo da, ze hortxe lotan. Eta hemen Biluriko bailen horren aurretik demo negro bat, kopeta zuri arrunt bat, beste bat pasatuz, lasai asko beraien artean errespetu osoarekin. Ze ondo, beitu, bururdinek komentatzen digu, Uhalde enarak de bai, bai, poligonoetako hormetan egiten dutela habia, jo, Ba, gozada bat, guk hemen Urdaibain ez daukagu habia egiten, eta gustatuko litzaiguke. Pentsatzen gabiltza, habia artifizial batzuk jartzea, izaten dira, zuk esaten duzun moduan, horma antzerako batzuk zulotxoekin, eta uhalde enarak hortxe egiten dute habia, eta, bueno, bukatzen joateko, erakutsiko deutsuet ere uhalde enara bat, ze oraintxe, a ber, uhalde enara, uhalde enara, bai, a ber, hementxe aurkituko dut, zer dan uhalde enara. Hemen argazkian, oraintxe, uhalde enara bat. Benetan politak, enaren antzekoak, marroixkak, oso aurpegi politeko txoriak, eta hauek, enarek ez bezala, habiak egite dituzte erreken inguruko zuloetan, beitu, hemen uhalde enararen habia bat. Horrela erreken ezpondetan, baina baita ere, orain hasi dira erabiltzen, guk errekak danak bideratu egiten ditugu, kanalizatu, batzutan eskoilerak edo egite ditugu horrelako harritzarrekin, eta hortxe harritzarren artean da zulotxoak edo gelditzen baldin badira, batzutan erabiltzen dute. Eta badakit hor Markina inguruan ere, eta Orion ere, horrelako ingururen batetan egiten omen dute, ez nago ziur. Eta jo, pozten naiz, zuk esaten baldin badidazu, Deban ere poligonoan habia egiten dutela. Ze gu bagabiltza pentsatzen, uhalde enarentzako habi artifiziala jartzea padura honetan, ze benetan hegazti politak, gainera mesede itzela egiten digutenak, ze ezin dugu pentsatu zenbat milaka eta milioika intsektu guri kalte egiten digutenak, guri gustatzen ez diguten intsektu jaten duten, ezta? Eta bueno, eta nik beitu, biluriko bailon hau, kuliska txikia galegoz, hasi da dan, ui, joan ere eginda, ba, irudi hauekin pasatuko naiz irlatxora, besterik dagoen. Soraluzen ere agian, izan dezakete, bai, erreka bandoetan. Hurbilduko naiz irlatxora. Eta irla hutsik. Beraz, gero, hemen inoiz ez dakigunez zer dan gertatzen dena. Zuek adi-adi jarraitu, ze badakizue 24 ordutan kamera hau grabatzen dagoela. Eta orain, beitu, irudi ze politak, Urdaibai Bersenterra, ui, barkatu, Jesus Maria, ia mareatuko zaituztet eta. Urdaibai Bersenterra, Urmaelean bere isladarekin eta isladaren magalian, esango genuke, Mokozabal eta Lertxuntxo Itzain talde polit hori. Irudi polit hauekin, islada horrekin eta Mokozabalekin nik gero arte esango dutzuet, eta arratsaldeko 6:00 berriz ere saiatuko naiz puntual, zuek guztiokin hemen egoten. Besarkada handi, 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 handi bat danori, jarraitu gaituzuen danori, eta arratsalde on bat pasa, etxian, hau ere guztia bukatuko da eta aukera ostean egongo da, batez ere Euskal Herritik eta horrelako lekuetara hurbiltzeko. Urdaibai ezagutzen ez duzuenok, Urdaibaiko biosfera ezagutzen ez duzuenok, ezagutzera etorteko. A ber, egun gutxi barru, lortzen dudan bideotxo bat, eta erakutsiko dizkizuet ere beste gauza batzuk, Urdaibaiko biosfera reservak eskaintzen dituenak, bai errekurtso naturalak, baita ere historikoki eta kulturalki zelako garrantzia daukan, eta guzti hori besarkada handi, handi, handi bat eta gero arte.